Bideo honetan azalera neurrien adibide bat dago. Neurtzeko elementu batetik beste multiplo edo azpimultiplo batera pasatzeko adibidea. Kasu honetan, azpimultiplo batetik, desimetro kuadroetatik, metro kuadroetara pasatzeko adibidea dago. Azpimultiplo batetik handiagoa den neurrira pasatzeko zatiketa egin beharko da. Kasu honetan, hurrenez aurren dauden neurriak direnez, desimetro kuadroa eta metro kuadroa, balioa zati 100 egin beharko da. Kasu honetan, 125 zati 100. Honekin lortzen dugun emaitza metro kuadroetan egongo da. Beraz, 125 desimetro kuadro metro kuadrotan 1,25 izango da.